pozik dator kontu kontari. Bat, bi, hiru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Urtebetetzetako zerrenda. Hilaren 13an nire urtebetetze eguna da. Honela dio Sarak. Batzuk diote 13a zenbaki itsusia dela. Zorte txarra ekartzen duela. Zorte txarra zer den galdetu dut. Arraroa dirudielako, ezta? Zera erantzun didate. Gauzak zuk nahi dituzun moduan ateratzen ez direnean dela. Adibidez, txokolatezko izozki bat jan nahi duzunean eta egun horretan estarriko mina duzulako uzten ez dizutenean dela. Ni 13an jaio nintzen. Horrek zer esan nahi du nire gurasoek mutiko bat izan nahi zutela eta neska bat izan zutela? Beraiek ez diote, ni ikustean asko poztu zirela. Nire aurpegitxo borobiltxoa ikusi zutenean unkitu egin zirela. Agian, ni triste ez egoteko gezurretan ari dira. Agian, mutiko bat izan nahi zuten eta zorte txarra izan zuten. Gainera, nik ez dut nahi arrebarik eta nirekin konformatu beharko dute. Amairuan nire urtebetetze eguna da eta opari pila bat jasako ditut, dio Sarak. Baina zerrenda bat egiten dut oparitzea nahi dudan gauza guztiekin. Bai, egun bat lehenago egiten dut zerrenda. Bueno ez, aste batzuk lehenago. Gabonak pasa eta segituan. Nire urtetarako oraindik 7 aste falta direnean egiten dut zerrenda, bai. Lehenbizi zerrendan jartzen dudana da, olentzer hori ekartzea ahaztu zaiona. Nire gurasoek esaten didate oso tematia naizela. Inork ez dituela oparien zerrendak egiten. Baina nik bai, nik egiten dut. Gustatzen zait? Gurasoek bilera bat egin dutela esan didate. Bilera bat zera da, helduak esertzen direnean mahai baten inguruan oso serio hizketan egoten dira denbora luzez eta irrifar txiki bat ere alde egin gabe. Nik ere batzuetan egiten ditut gurasoekin bilerak, bai, gauzak erabakitzeko, gauza oso garrantzitsuak erabakitzeko. Adibidez, zein egunetan jan daitezkeen patata prejituak eta zein egunetan ez. Edo nor txukunduko dituen galtzerdiak, nor kuleroak eta nor kaltzontzilloak, bai. Gaurko bilera nire urtebetetzetako zerrendari buruz hitz egiteko zen. Oraingoan zerrenda ezberdin bat egitea eskatu didate. Jostailu eta jolas asko ditudala eta ez direla nire gelan sartzen. Nik nire errua ez dela esan diet. Izeba eta osaba asko ditudala, amona eta aitona, eta beraiek ere gurasoek. Denek egin nahi dizkidate opariak, ez da nire errua. Baina beraiek behin eta berriz berdina errepikatzen zidaten. Gauza materialak ez eskatzeko, baizik eta gorde ezin daitezkeen gauzak. Nik erantzun diet orduan ez direla opariak, gauzak besterik ez direla. Zuk pentsatu esan didate, baina oraingoan bilera trampa izan da. Bai,
beraiek bakarrik hitz egin eta erabaki dute. Eta ez didate ezetz esaten utzi. Eta gainera, bilera horrela bukatu dute. Egun osoa hausnartzen daramat, burua kea dariola daukat hainbeste pentsatzeaz. Amonat ere bezala gabonetako salda egiten duenean, bai. Ilea aztoratuta izaten du, saldaren lorrinaz, eta mota guztietako barazkia botatzen dizkio, eta haragia, zegoixoa. Bera sukaldatzen dagoenean, eta ni bere atzean zelatan nabilenean, holaxe esaten dit, gaur ez naiz Amonat ere, gaur salda zorgina naiz, eta nire barruan ez dago, ez barazki, ez urdai azpikorik, pentsamentuak baizik. Nire urtebetetetako zerrendan zer idatzi pentsatzen aritu naiz, baina oraindik ez dute zer idatzi. Gauero bezala, aitatxo etorri da lo hartu baino lehen musu ematera. Baina gaur masailean eman beharrean kopetean emateko eskatu diot. Ideia onak edukitzeko energia emateko. Aitatxok eman didan musua lehiaketako musua izan da. Ez oso indartsua eta ez oso leuna. Musua eman didanean begiak itxi ditut. Eta goxo-goxo lo hartu dut. Musuak funtzionatu egin du eta opari pila bat jarri ditut zerrendan. Bai, denak ukitu ezin diren gauzak dira. Bai, batzuk dirua balio dute eta beste batzuk ez. Baina dirua balio dutenak ezin dira kaxa batean gorde. Behin egin dituzula, egin dituzu. Eta kitxo, bukatu dira. Hauxe da nire oparrien zerrenda. Bat, parkeko ahateen putzuan bainatu. 2, itzulipurdi hirukoitza egiten ikasi. 3, telebistan atera. 4, ilea arroxeaz tintatu. 5, tigre bat ukitu. 6, gabonetako salda nire urtebetetzean jan. 7, eskolako nire lagunekin patioan kanpadinda batean lo egin. 8, komuneko paperroioa zabaldu, nire etxetik kandela nire lagunaren etxeraino zabaldu. 9, hiriko eraikin altuenera igo eta bertatik paperezko 100 hegazki jaurti. 10, anai bat. Zerrenda irakurtzen bukatu dudanean, nire gurasoek oso aurpegi arraroak jartzen zituzten. Baina oraingoan trampa nik egin diet. Bilera bukatu egin dut eta ez diet ezetzik esaten utzi. Nire urtebetetze eguna gerturatzen ari da eta inork ez du txintik ere esaten. Nire zerrenda hartu eta fotokopiak egin ditut, nire senidei banatzeko. Zerrendarekin batera jarri diet, beraien artean ados jartzeko nola oparitu gauzak. Eta ezin baldin badute oparitu, ez dela ezer gertatzen, ulertzen dudala, noski baiet. Baina, nik badakit oparitzea asko gustatzen zaiela, bai. Oparitu behar da, gustatzen zaizulako, ez da derrigorrez egin behar. Bestela, ez dauka graziarik.
nire gurasoek gutunak bidali ditudala jakin dute. Bidali eta egun batzuetara telefonoa dantzan hasi delako, geratu gabe. Izeba osaba guztiei eta amona eta aitonei, grazia handia egin die nire zerrendak, bai. Eta nire gurasoek, telefonoan ari zirela horrela entzuten, arpegi xelebreak jartzen zituzten, baina badakit, ez zaiela bat ere gustatu, baina disimulatzen ari ziren. Baina zer nahi zuten, guzti hau beraien errua izan da. Nik oparitzea nahi nuena zen, panpin berri bat. Kontsolarako motoen lasterketako bideojoku bat. Eta sokasalto bat, hori besterik ez nuen nahi. Beraiek hasi dira gauza materialak ez nituela eskatu behar eta abar. Beraz, gainera, nik espero dut zerrendako opariak egitea. Azkenengo oparia, beraiek egin behar didatelako. Gaur betiko ordua, baina 2 ordu lehenago jaiki naiz. Bai, nire urte betetze eguna da. Ze pozik dagoen zara. Segituan hasi dira, izeba osaba guztiak joan etorrian. Eta lehenengoak iristen, Osaba Carlos eta Izeba Yolanda izan dira. Igeri leku batera eraman naute. Ez divertigarria. Itzulepurdi hirukoitza egiten ikasteko. Goruntz gerritik hartu eta goruntz jaurtetzen zidaten altu. Eta gero igerilekura uretara erortzen nintzen. Ez dut itzulipurdi hirukoitzik egiten ikastea lortu. Baina zein ondo pasatugun eta zenbat barre egin ditugu. Batez ere Izeba Yolandaren gainera erori naizenean eta berak burua okertu eta mingaina atera duenean. Nire lehen gutxu zaharrenak ahateen putzura eraman naute. Ez nekien nola lortuko zuten begiraleak ikusi gabe, nik ahateen putzuan sartzea. Baina bapatean nire lehen gutxu zaharrenak bizkarretik bultza eta putzura erori naiz hortxe, arropa guztiak jantzita. Ai ama! Baina oso denbora gutxian egon naiz ahatez inguratuta. Azkar batean begiralea ikusi dut. Galtzak eta zapatak kendu ditu eta putzura sartu da ni putzutik ateratzera. Ez nuena inoiz pentsatuko izango zen, begiraleak galtzontzio arroxak eramatea. Tigre bat ukitzea eskatu dut, katuak ukitzea beldurra ematen didalako. Orduan, tigre bat ukitzen ausartzen banaiz, orduan ez dit beldur gehiago emango katu bat ikutzeak, hori pentsatu dut. Aitona Juanek natura historiako museora eraman nau. Eta tigre bat dago. Tigre bat disekatuta. Ez dago eskubiderik, nik benetazko tigre bat ikusi nahi nuen, eta ez momia bat. Aitona Juanek esan dit, tigre horrek Indiako oianean 3 pertsona irentsi zituela. Berak bakarrik, eta 2 hiri, eta elefante bat oskatzeaz ere ausartu zela. Ai ama! Dardarka hasi naiz, haragizati hori ikutu behar nuela pentsatze bakarrarekin. Ile zakar hori ikutzeaz. Baina Aitona Juanek behartu egin hau. Eskua hartu eta tigrea ukitu arazirik. Irripar egin diot. Hemendik aurrera, nahi dizkiodan laztan guztiak egingo dizkiot misiri. Nire bizilagunaren katuari.
etxera iristean, Gabonetako saldaren usainak goitik behera lurrindu nau. Amonat ere eta bere hile aztoratuek ongi etorria egin didate, zorionak! Esaten zidaten eraberean. Ai, musu bat eman dit, baina musu salda zaporea zuen musu bat eman dit. Zer goxoa! Urtero eskatzen dut nire urtebetetze egunean Gabonetako salda jatea. Eta urtero ez esaten didate. Udara dela. Eta bero handiegia egiten duela Gabonetako salda jateko. Pixka bat egia da. Tomatea bezain gorri jarri naiz. Eta oioak bezala zerdipatxetan jarri naiz. Baina hain zegoen goxoa Gabonetako salda. Sofan etzan naiz sabela lehortzear nuela, baina ez denbora luzez nire osaba Alfredo etorri da eta ilea tintatzeko kolore eta anbargo arroxa ekarri dit. Wow! Segituan lasaitu ditu nire gurasoak urarekin kentzen zela esaten. Oso polita geratu zait. Hori esaten zidaten behintzat oso divertigarri eta dotorean nengoela. Ilusioa egin dit nire kolore arroxa berriarekin izeba Karmele eta osaba Antxonen oparia erabiltzea. Komuneko papera rollo super erraldoia, baina etzen komuneko paper rollo arrunta, ez, ipuin batzuen idatzita. Bai, itsasora iritsi nahi zuen kakaren ipuina. Kandela bere etxera iritsi garenean zur eta lur geratu da. Baina oso ondo pasa dugu eta bukaeran rolloa berriz ere biltzen utzi dio. Lagunak dira, ez da? Peio osaba guztietan serioena da. Eta txantxa bat egin dit, bai. Filomena Dorreko 16 solairuak igoarazi dizkit oinez. Igogailua puskatuta zegoela esanaz. Eta azkenengo solairuraino iritsi garenean, txantxa zela esan dit, igogailuan ez zegoela puskatuta. Arnasari ezin eutxiz nengoenean, bapatean igogailuko ateak zabaldu dira, eta izebaien izegoen barruan saski bat zeukan eta saskian dena paperezko hegazkinez beteta zeuden. Hor goitik denak banan botatzeko. Ezin hobeto pasa dugu, hor goiko terrazatik hegazkinak botatzen. Iluntzen hasi du eta zeruan arroxa jarri da. Eta gero more argiz. Eta azkenik urdin ilun kolorez jantzi da. Bai, barrez lehertu gara hori ikusi dugunean. Bai, oso ondo pasa dugu. Dio jarreroak bezala. Lotarako garaian, etxera itzuli beharrean, izeba osabaren kotxea planetario aurrean geratu da. Jakin binez negoen zer gertatuko ote da. Planetario barruan sartu eta denek ez usteko bat eman didate nire gelako lagun guztiak zauden denak elkarrekin eskutan lozakoak zituztela. Izarrei begira lo egitea divertigarriagoa izango zela pentsatu dute eta oso ondo pentsatu dute gainera. Izeba Antxoni eta izeba Karmele ados jarri dira, bai. Izeba Antxoni planetarioko zuzendaria da, eta horregaitik egin ahal izan dugu gaur lo planetario barruan.
Eta Izeba Karmeleren mutil lagunak telebistan egiten du lan. Eta izarrei begira geundela grabatzen aritu da biharko albistetarako. Horrela, zerura begira ari nintzenean, izarri eskorra ikusi dut. Eta desio bat pentsatu dut. Bat oso indartsua. Zerrendako azkenengo oparia nire gurasoek egitea. Hurrengo eguna 14 da, eta nire gurasoak nire bila etorri dira. Oso urduri jarri naiz. Agian, orain esango didate, anai bat izango dudala. Bai, edo urruneko herrialde batetik neska bat adoptatuko dugula. Bai, baina etxera iristean bilera bat egingo dugula, esan didate. Beraz, gozaldu dut, dutxatu naiz. Eta nire gurasoek hitz egin behar genuela esan didate. Eskatu dudan zerrendako azkenengo oparia ez didatela egingo. Ez dudala anairik izango. Ez dela posible. Asko sentitzen dutela, baina ez dela posible. Oso triste jarri naiz. Nik asko maite nuen opari hori, azkenengo opari hori. Oso triste nengoen, oskailuan ahaztuta dagoen letxu hor ximel hori bezala. Oso triste. Eta orduan, kaxa bat eman didate. Ireki dut, eta soka salto luze bat da. Hiruek batera soka saltoan ibiltzeko dela esan didate. Eta lengusuekin eta Izeba Osabekin gehitu dut nik. Nahi dugun aldi guztietan ibili gaitezke hiruok aldi berean soka saltoan. Eta gabonetan edo gabonak ez direnean denak elkarrekin elkartzen garenean jolastu gaitezke soka saltoan. Primerako oparia da. Nire gelan bakarrik geratu nahi zenean, urtero 14an egiten dudana egiten hasi naiz. Gabonetako zerrenda, bai. Badakit, hilabete asko falta dira oraindik gabonetarako, baina gustatu egiten zait. Orain konturatzen naiz. Nik uste dut, gehiago gustatzen zaidala zerrenda egitea, opariak jasotzea baino. Ez gehiago gustatzen. Baina, ia. Badator txoro txaranga eta di iporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com